Kasino elkartetik ari gara zuzenean, 28 kanala eta Tolosaldeko Ataria elkarlanean, inauterien hasiera zuzenean zuei eskaintzeko. Plaza Zahar hausi izate baita, dena hasten den lekua eta dena lertzen den lekua. Eta Plaza Zahar ederrau pixkanaka nola betetzen ari den ere ikusi eta kontatuko dizugu gainera. Halaxe da bai, baina ezer egin aurretik lehenik eta behin Toloso Kasino elkarteari eskerrak eman behar dizkiogu. Toki privilegiatu hau guzteagatik eta txupinaza kontatzeko aukera bikain hau errezteagatik. Bai, hori da egia esan, Plaza Zahar osoan ez da kasinoko baino balkoi preziatu gorik izango, parez pare jarraitu hori izango dugu txupinazaren aurreko, bitarteko eta ondorengo guztia. Halaxe da, 21 minutu falta dira eguerdiko 12ak izateko eta dagoeneko Plaza Zaharra eta ingurua girotzen ari da. Hortxe ikusten dugu irudietan dagoeneko jendetza bildu dela Tolosako Plaza Zahar honetan eta Onostegun gizen ere bidean dela. Bai, badator Onostegun gizen zerkausikaretik, Kabialaiko korporazioa ere duela minutu gutxi igo da udaletxera, egin beharreko zubi ofiziala eta guzti, eta inauteria hemen dugu, gainean dugu. Halaxe da bai, iazko inauterietatik urtebete baino gehiago pasa da, 2 aste gehiago ere pasa dira, eta luze egiten da itxarote hau, Tolosarrei itxarote luze egiten zaie, eta prestaketa lanak ere luze joten zaizkie batzuei, ez bestei ordea. Bai, atzera kontuarekin hasten gara, eta atzera kontua egiten badugu ere saria berandu xamar hasten gara prestaketa lanetan, eta izango da oraindik ere ferialekuan lan mordoa duenik, baina gaur ferialekurik ez da, gaur Plaza Zaharra da momentu honetan topagune, eta inauterizaleen gunerik garrantzitsuena, eta jendea urduri nabaritzen dugu irudietan, Halaxe da bai, hortxe esan dugu bezala Onostegun gizten iristen ari da, eta Gaztetxoak plazan ere prest daude txupinaza zuzenean jarraitzeko. Esan beharra dago, aurtengoan eguraldia bentzat lagun daukagula momentu hontan, lainotxu erosionatu dago izan Tolosan, baina eguerdiarekin batera badator eguzkia. Bai, azken urteotan eguraldiak zertxobait zigortu gaitu Tolosarrok, baina ostegunean errespetatzen du eguzkiak, hemen egona izaten du urteko zita garrantzitsuenean, eta gaur ere inauteriaz bete-betean gozatzeko moduan izango gara, Iragarpenari begiratu azkarra eginda gaurko eguraldia ona izango da eguerdi partean da arratsaldeko lehenengo orduetan, baliteke iluntzerako euritantaren bat edo beste erortzea, baina hori ez da aitzaki izango festa ez egiteko. Ez noski txaranga soinuak dena sendatzen baitu inauterizalearen gorputzean, eta gainera esan dugun bezala azala ederki gogortu zaigu euritan ondo pasatze horretan, eta aurten ere nola ala aterako gara kalera. Egingo dugu ez, eguraldi iragarpenaren errepaso azkar bat, bihar ostirala euria egin dezake, lainotxu egongo da zerua, eta euri horrek agian goizan edo eguerdian pixkat festa mindu dezake, baina gaur parranda handia egiten duenari ez dio kalte askorik egingo, agian bihar goizean oian egongo baita. Ajea pasatzeko eguraldi hori izaten da beti euria, eta ziur hemengo asko alaxe egongo direla, Hurrengo egunetarako erreserba horiek ondo kargatzen. Asteburuari begira, larunbatari eta igandeari begira, giro bikaina, udaberriko eguraldia izango dugu, hori dio iragarpenak behintzat, eguraldi epela eta eguzkitsua. Hori ostiral barkatu larun batean, dantzari txikiei eta arratsalean Damorradan parte hartuko dutenei egoki etorriko zaie. Albiste bikaina bai Damorradakoentzat batez ere, azken urteetan behin baino gehiagotan bertan bera geratu izan baita haurtxoen Damorrada. Igandea zaldunita eguna, mozortutako lehenengo eguna, eguraldia bikaina izango da. Eguraldi eguzkitsua izango da, eguzkia nagusi, eta Tolosarrek eta kanpotik etortzen diren milaka lagun horiek festaz gozatzeko aukera bikaina izango dute. Hori da, igandean hasten baita gainera inauteri bete-betea, mozorroen eguna itxeru aldatzearen festa, eta txaranga doinu honekin eguraldi ona iragartzea bezalakorik ez da, badator Onostegun gizen bere konpartxarekin. Hortxe ikusten dugu irudietan dagoeneko Plaza Zaharrean dago Onostegun gizen, hauxe izaten da festa iragartzen duena, 12ak aurreko minutu hauetan, eta hauek ere omenaldi xumea egina izaten dute urtero elkarteko kide bati. Hori da, eta aurten JR Juan Ramon Insausti omendu dute, Onostegun gizen eta bere konpartxakoek, eta urtero errepikatzen den irudia da Ostegun gizenekoa, eta honekin batera, bai txilauak, buzoak, eta aipatu dugun Kabialaiko konpartxa ere, ez da? Hortxe dagoeneko Tolosako Plaza Zaharrak girotu da, txaranga doinuak nagusitzen ari dira, eta txarangak osagai nagusi, bai gaur, bai hurrengo egunetan ere, zer izango lirateke Tolosako inauteriak txarangari gabe. Ez errez, txaranga da inauterien odola, nolabait esatearen, eta aurten bereziki bat aipatu beharko badugu, Kabialaiko txaranga izango da batetik, Ostegun gizeneko protagonista izaten delako, eta gainera, aurten 75. urteurrena ospatzen ari direlako, Kabiala txarangako kideak, zoriontsu dira beraz.
Halaxe da bai, disko atera dute alde batetik eta bestetik beste ezaugarri nagusi bat edo badute 4 egunetan kalera ateratzen direla beraien txarangarekin, bai gaur ostegunez, bihar ostiralez, larun batean, baita asteartita egunean ere. Marka da gero, 4 egunetan kaleak girotzen, eta Kabielaiko elkartean txaranga bezain garrantzitsua izaten da, ostegun gizeneko alkateak botatzen duen pregoia. Halaxe da bai, pregoi hori, azkeneko urtebetean munduan zehar gertatutako bitxekeria baten inguruan edo prestatzen dute, gai behar aitzakia hartzen dute, eta nolabaiteko antzerkitxo bat ere prestatzen dute. Aurtenea ze txantxa eta ze ironia bide irekitzen dituzten, zerbait ikusi dugu lehen, prestakuntetan, baina ez dizu ezer aurreratuko, minutu gutxi barru hortxe irtengo baitira balkoira urtereko moduan, urteko 6 egun zoriontsuenak iragatzera. Ni gogoan dauzkat, azken urteetan hemen egin dituzten antzerkitxo horiek, Kataluniako Kastelsak batetik, gogoan dut, Jolanda Barzinere nola etorri zen, baita errege magoak ere, urtero ezaten da zerbait eta urtero ezberdina eta bitxia. Bai, sormena dantzan jartzen dute behintzat, eta prest daude udaletxe barruan, beraz, momentu gutxi barru jakingo dugu, baina momentu gutxi barru lehertuko den arren zuziria, 12 ordu lehenago festa hasten duenik ere bada, trianguloan, bart gauean, 12etan, txaranga eta jendetza bildu baitzen. Halaxe da bai, Biztalegre txaranga dagoeneko 27 urte daramatza, inauterei 12 ordu aurretik hasiera ematen. Dagoeneko ohitura bilakatu dela, esan dezakegu. Bai, kuadrilla baten txantxa batetik abiatu zena, iaia ezinbesteko hitzordu bilakatu da, eta jendea pozik festa gozez aurreratu nahian. Sinestezen ematen du, Ostegun eguerdian hasi da 6 eguneko festa aurretik izan da, hala ere 12 ordu aurretik hasi nahi duenik ere izaten da hemen, Tolosan. Hortxe, dagoeneko plazako irudetan ikusten dugu, jendea pilatzen ari dela, dagoeneko leku gutxi geratzen da plaza zahar horretan, gaztetxo asko etorri dira, minutu batzuk aurretik lekua hartzera, hor ikusten ditugu, batzuk txilaba kloretxoa jantzita, bestea buzoa jantzita, denetik ikusten da, azken urteetan hor bada batetik txilabaren aldeko apostu egiten duen jenderik, eta bestetik buzoren aldeko apostua egiten duen. Bai, esatez dagun bi bando daudela gaztetxoen artean, baina ni zoriontsunez eta aitortu behar dizuet gaur, hain Tolosara den txilaba berreskuratzen ari delako, eta horren aldeko aldarria egingo dut, txupinazoen aurreko une hauek aprobetxatuz, eta txupinazoa aipatu dugun honetan, gaur ezinbesteko protagonista bat ere aipatu behar dugu, Marikruz Iribarren aurtengo Inauterizale kutxuna. Halaxe da bai, lehenengo emakumea da Inauterizale kutxuna dena, 100 urte beteko ditu irailean, 89 urte dauzka egun, eta jostun trebea dela, esan behar. Bai, bizipozaren irudi bizia da bera, zoragarria da Inauteritako oraindik ere ia mendebetearekin duen poza, eta suziriari sua ematearen arduraduna izango da gaur. Halaxe da bai, urte luzetan, bai bere semea labei, ilobei, baita balkoian jarri izan dituen muñekoi ere mozorrak egin izan dizkie. Eta orantxe hariko dira gainera udaletxe barruan, urteroko omenaldi berezi hori Marikruz Iribarreni eskaintzen, eta Marikruz Iribarrenekin batera Tolosako udalak aurten 2 aipamen berezi edo 2 omendu ere izendatu nahi izan ditu, 2016an barrena zendu baitziren, Miguel Mari Iraola eta Pakito Gereño biak ere, musikazale eta inauterizale amorratuak. Halaxe da bai, lehen aipatu dugu txarangaleku berezia dutela inauterietan, eta bai txarangarekin, bai txistulariekin, paper berezia izan dute azken urteetako inauterietan, eta urtengoan ez dira gure artean izango. Hori da bat arkoiris txarangarekin, eta bestea alboladan beste ibiltzen zen, eta txaranga aipatu besterik egiten ez garen honetan, zure doinu kutxunen bat zein oto den galdutuko dizut, Joanes? Jakintzazu, harrapatu nauzu hemen izenez ezaginik ezagutzen ditu da, baina ez bada doinu berezi bat, ostegun giztenan entzuten dena, eta pixkat doinu hori entzundakoan denok saltoka hasten garena. Izena ez dakizuk esan beharko diozu. Sasiko ipatxu edo ostegun gizteneko kantuaz ari zarela pentsatzen dut, hori da festa lertzen entzuten den lehenengoa, eta gaur egun osoan zehar, aspertu arte entzungo duguna. Eta balkoire irtaten ari dira, Kabielaiko kideak. Halaxe da bai, 13 minutu falta dira, eguerdiko 12ak izateko, festa lehertzeko eta dagoeneko hortxe ikusten ditugu, balkoian daudela, aurtengo omenaldia egin ostean, dena prest, pregoia egiteko eta ondoren txupinazoa jaurtitzeko. Hori da, korporazio, ostegun gizeneko korporazioa txantxazkoa izaten da, badakizue, udaleko zinegotzien paperean sartu eta bordodantzarien azalaren esartu nahi izaten dutela, eta paperari eutxiz, egun osoan, dantzan aritzen dira Tolosan txarangaren atzetik.
Hortxe ikusten ditugu goiko balkoian, alkate papera hartzen dutenak, zinegotzi papera hartzen dutenak, elkarteko beste kideak, beheko balkoian, kazetariak, argazkilariak, jendetza biltzen da, udaletxeko balkoi horretan, txupinazoa jaurti aurreko minutu hauetan. Bai, txiki geratzen da egia esan, eta gainera urtetik urtera esango nuke kazetarik gehiago elkartzen direla, elkartasun mezu bat ere bai hemendik bereentzat, lan egitea plazerra delako, baina gogorra ere bai, balkoi estu horretan. Neurri baten gut privilegiatu sentitzen gara, hemen kasino elkartean bai gaude, zuzenean txupinazoren berri emateko, baina jakin badakigu zer den hor beste aldean egotea, eta hemen inauteritan batzuk lan egin behar izaten dutela gogoratu beharko dugu, beste batzuk ondo pasatzen duten bitartean. Hori da, bai, gozamenaren egunak dira, baina jende asko goza dezan, beste hainbeste jendek edo gehiagok lan egin behar izaten du, eta batetik garbitzaile, udaltzain, tabernari nola ez, kazetari eta beste hainbat herritarrek hor buru-belarri aritu bertzatzen dute, ezta? Halaxe da bai, guk lan egin beharko dugun hauetan, baina pozarren egiten dugu lan, neurri baten plazerra baita ez, inautera barrutik bizitzeko aukera hori, eta zuei, herritarrei, ikusentzulei, hori transmititzeko aukera izatea. Hori da, herritarrei argazkiak atera edo bideo grabatzean begitan ikusten zaila askotan ez, inauteriaren poza, inauteriaren frikismoa esan egingo dugu. Halaxe data. Hortxe, Plaza Zarreko irudi ederra, urtero errepikatzen den irudia, badaude Tolosako inauterietan urtero errepikatzen diren irudi hauek, baina errepikakortasun horiek ez gaituzte aspertzen, eta lehen esan duguna, urtero berdina, baina ez berdina, aurtengo sorpresa zein den. Hori da, zain dago jendea egia esan, ikastetxetako jaialetatik ere iristen ari dira aurrak eta gurasoak, horiek izaten dira plazara iristen azkenak, tantaka, eta zai, eta argazkiak atera, sare sozialak dantzan ibiliko dira orain. Halaxe da bai, oraintxe Tolosako Plaza Zahar honetako argazkia sare sozialetan bolo-bolo ibiliko da batera eta bestera, eta 10 minutu, ikusentzuleok 10 minutu falta dira eguerdiko 12ak izateko, festa lehertzeko, Tolosa antena prest dago, Plaza Zaharrean, antzematen da, hor tentsio puntu bat ez, hola sabilan korapilo moduko bat, Tolosarrak une honen zain egoten bai dira denbora luzez. Plaza Zaharreko irudi politoiek ikusten ari gara, 9 minutu bakarrik falta dira eguerdiko 12ak izateko, eta egitarago oparoa prest dago, gaur 12etan hasi eta hurrengo 6 egunetarako Tolosan, baina egitarago hori antolatzen ez, Tolosarrek herritarrek egiten dute lan handia. Bai hori da, inauteriak zer lirateke herritarren ale txiki bezain ongi horiek gabe, bai konpartxetan, karrozetan, tanborradan, edo orantxe epatu berri dugun bezala, lanean ere inauteriak eraikitzen dituzte Tolosar guztiek, eta hori da azkenean inauterien xarma, ez? Parte hartze ezaten da garrantzitsua, bai Tolosako inauteri hauetan, batetik bai ez, antolaketa lan horietan, txaranga parte hartzen duten horiek ordu asko sartzen dituzte aurretik, entxegu lanetan, prestaketa lanetan, zer esanik ez, hainbat elkartek, bai danborra antolatzen dutenek, aurreko larun batean kalderen egun ere ikusi genuen, hurrengo egunetan ikusiko ditugu, beste hainbat ekintza ere, astelehenita eguneko taldeak, aisialdi taldeak, eta zuk esan bezala karrozak egiten dituzten horiek. Hori da, Sardinaren hiletaraino, ehunka dira lanean eta gozatzen aritzen diren pertsonak, eta eutsi dezagun horri, inauteriak erentzian jasoteko festa direlako, eta hala jarrai dezala. Halaxe da bai, Tolosarrak barrutik bizi dituzte hauek, bereztik bizi dituzte egun hauek, eta irudietan antzematen da hori. Hortxe guztien dugu etxeko txikienak ere bai, jaio orduko, lehenengo urteetan txilaba jantzi da dagoeneko plazano dela batzuk, eta baita etxeko helduenak ere. Horiek ere ez dituzte, festa hauek galdu nahi izaten, eta plazan daude horietako asko eta asko, eta badakigu beste asko, pantailaz bestalde ikusten ari direla. Hori da, elkartasun mezuak zabaltzen hasi gara eta beste bat ere bidaliko dugu gaur, Tolosan hemen Plaza Zahar eder honetan egon ezin duten horientzat, eta gure emisioa 28 kanalean edo Tolosaldeko atarian jarraitzen ari diren horientzat. Animo, iritsiko da zuen festa eguna eta gozatu gure emisioa zentzat.
Hortxe, plaza zarra lepo beteta ikusten dugu, txaranga prest daude, Txukinazaia urti bezain pronto beren lanari ekiteko, kabiala elkartekoak ere prest ikusten ditugu, une batetik bestera regoia irakurriko dute, eta ondoren Txukinazaia urtiko dute, eguerdiko 12 puntuan, eta balkoi horren irudia, plazako irudia, ez? Momentu berezi izaten da, momentu berezia da, inoteritan, 6 egunetan, momentu berezi asko izaten dira, ez? Eta agian norberak izaten du, berea. Bai, ez da errese aukeratzen, bakar bat aukeratzen, noski gaur galdu duzkio, seguraski, gaurkoa aukeratuko genuke, baina badu bakoitzak bere momentutxo kutxuna, eta seguraski arrazoi pertsonalek eragindakoa izaten da, ez? Bihotzean gorreta daukazun une bat, eta errepikazina izaten den une bat gainera. Halaxe da, bai, hemen nik Tolosar ez direnei edo kanpoko gomendio bat emango nieke, igandean goizango ez jaikitzen denak, hor goizko 8 dian ezaten da, Tolosarrek diote inotire benetan hor hasten direla, eta berezi ezaten da momentu hori ez, eta agian Tolosako ez direnek horren beste ezagutzen ez dutena. Hori da, goizeko 8 puntuan Gorriti plazara pijamarekin aldatu gabe joan, eta hori da benetan inauterien hasiera, inauterien abiaraztea, eta bai, momentu hori, esan dezagun oso Tolosarra dela, inauterien eraldaketa hori hainbeste jasan ez duena, eta hortxe gordeta daukaguna, ederra bai Diana. Dianarekin hasten da Zaldunita eguna, eta ondoren mozorrotzeko txanda izaten da. Zaldunita egunerako mozorroa, astelenerako bestea bat asteartitarako, prestaketa lan horietan, batzuk izaten dira, azken momentura arte, hortxe ibiltzen direnak, bateko karroza bukatu edo besteko mozorroa bilatu, beste batzu denbora asko hartzen dute aurrez, denetarik izaten da, Tolosan. Eta beste batzuei berriz, egun gutxi mozorrotzeko, mozorro edo osagarri gehiegi dauzkagulako etxean pilatuta, 6 egunak mozorrotuta balira, oraindiko be. Baina ez dira horrela eta hori ere gomendio hori egin behar diegu, izango da ikusi entzuleren bat agian Tolosaldetik kanpokoa, eta beti ikusi izan dugu, larun batez, kanpotar deritzen horietako bat, mozorrotuta, eta esan behar ez, larun batean, ez dela mozorrotuta etorri behar Tolosara. Tradizio ere bilakatu da, kanpotara mozorrotzerena eta mesedez inor ikusten ariko balitz, larun batean kalez jantzita etorri eta Patxi Amiano inotoretako alkatea balkoian dugu jada, ea zer dioen. Hortxe, 5 minutu 12 eta entzun dezagun. Hemen zaudetenu eta faltadirenak, inauteri berrio denoi. Hauten, batar nagusia egiterakoan, pertsona ospetsua etorri zaigu bisitan. Ha llegado como elefante que entra en cacharrería, el señor Donald, y no es el pato de Disney, precisamente. Agurtu dezagun nahi duen bezala bakoitzak, Donald jauna! Thank you very much. Donald jauna, zein asmorekin azaldu zara gure herrian? Me he enterado que aquí, en la sociedad que he estado almorzando, había mujeres. Quiero ir a la tarde a una sociedad de verdad donde no hay mujeres. Muy importante. Thank you. Don't eat raw. Hoy vamos a comenzar aquí en Tolosa y en México, pero en Tolosa, construcción del muro. Por favor, los que están de Tolosa hacia este lado del muro, y los que no son de Tolosa a otro lado del muro.
Thank you. Eta Donald jauna, gu beste herriko festetara joaten garenean, zer gerta daiteke? Muy sencillo. Voy a hablar con cada alcalde de cada pueblo de los que van a ir de Tolosa, conseguirán los tragos gratis. Sí, señor. Don't be rude. Gure ustez, ondo iruditzen alzaizu gure inauterien mugak eta traba jartzea? No vamos a cambiar nada. Todo va a continuar igual. Yo quiero la libertad de todos los tolosanos. Pero, quiet, just a minute, please. Quiero yo decir dónde está la libertad de cada tolosana. Bueno, eskertzen diogu Donald jaunari gure herria etortzea, eta orain, beti bezelan, gure herrian eta inauterietan ere jende guztia ongi etorria izaten da. Bakarrik esango dugu errespeto osoz eta ondo pasatzeko asmoz etorri behar duela. Zu ere gonbidatuta zaude. Orain, gure kabialai kutxunarekin batera urtero egiten ditugun oihu bereziak egingo ditugu. Gora ostegun gize! Gora Euskal Herria! Gora inauteriak! Venga, gora Tolosa!
Tolosan, nagora inauteria, jendea zoratzen plaza. Hortxe, Tolosako plaza zarreko irudia zuzenean, haze giroa dagoena, txaranga doinuak, jendea saltoka, hasi da 2017ko inauteria, eta nola hasi den, Aspaldiko unkigarriena, negar marko jautsi zinek hemen ibila Marikruz Ibarrenen bizi pozori balkoietik zuzenean ikusten. Gora Marikruz! Alaxe, 89 urte eta azten olako sasoia eta azten olako humorea, Hori da, inautira barrutik bizitzea, eta hori da Tolosar baten ez dakit eredua edo ispilua. Bai, zalantzari gabe eredu eta inbidia pixkat ere bai iritsiko ginateke 89 urtera bizipoz eta irripar horrekin. Hortxe ikusten dugu, Marikruz Iribarren alde batetik, eta aipatu ez Donald Trump nola etorri den, aurtengoan, ostegun gizten honetan bisitan, Plaza Zaharrean ere hortxe ikusi dugu pareta eginda, lehen aipatutakoa, beti izaten dela bitxikirekin bat. Bai, Tolosako inauteriak mundialak dira, baina ez genekin hain mundialak zirenik, eta Donald Trump Tolosara etorri da bere agendan tartea egin du, eta aizue pareta bat ere eraikiko omen du inauterietan, eta ziur Tolosako asko masifikazio horren aurrean kontra egiteko moduan ez dela izango, pareta horren alde izango direla asko. Halaxe da, hilabete da maki, karuan, Estatu Batuetako presidente gisa eta Tolosara bisita egin du, eta elkarte gastronomikoa, ezagutu nahi omen du. Bai, polemikarako mezua ere bota du gizon honek inorez baitu isilik eta mutu zen, eta ziur gainera ez gaur bakarrik, inauteria hauetan Trump bat baino gehiago ikusiko ditugula hemen Tolosan, susmoa daukat. Baliteke bai, aurtengo mozorro hori izatea ez, aurten gehien mozorro hori izatea, baina Tolosarrek badute imaginazioa eta hori ikusiko dugu, baina hori bakarrik seguru ez. Hori gainera igandetik aurrera izango da, eta orain, plaza hau eta txingurri bezala dagoen jende hau guztia segituan ustu eta aldezarrean barrena abiatuko da, ostegun gizen zoragarri honi hasiera ematera, poteo horri hasiera ematera. Halaxe da bai, Plaza Zaharreko irudia ikusten ditugu, jendetza dago, txarangarekin saltoka, giro bikaina daukate, baina horrela ezaten da, plaza betetzen, azken minuturak ez da betetzen, baina behin txupena zaila hortita 5 minutu pasa dira, laster plaza guztu egingo da, eta festa Alde Zaharreko beste kaleetan zehar zabalduko da. Hori da, Kabiala Itxarangak gidaritza hartzen du plaza ustutze horretan, eta kale nagusitik barrena beraldera joango dira, eta gainera aipatzeko da, 12 puntuan plaza berrian irtengo dela gaurko bigarren txaranga protagonista, Pintxana txaranga jendetsua. Eta halaxe da, Tolosarra dagoeneko prest daude, txaranga horien atzetik saltoka ibiltzeko, txupenazoa lehertu da, hementxe bizi izan dugu zuzenean, baina hau hasiera besterik, ez da, beste 6 egun luze aurretik dauzkagu, eta egitarago oparoa, hurrengo 6 egunetan Tolosan aurkitu dezakeguna. Bai, hori da, aipatu bezala orain txarangekin eta kalejira izango da, eta gero lauterdiak inguruan zezen festa izango da zezen plazan, inauterietako lehena, eta aipatu dugun bezala, hasieran aipatu dugun bezala, haurtxo eta gaztetxoen gustuko egiten dena. Halaxe da bai, alde batetik haurtxoentzat hori, baina hor zezen plazara bidean igoera, eta zer esanik ez etxiera, hori ere beste momentu berezi horietako bat izaten da, Agian ez da zezenetara ez joan, jendeari gustatzen zaio hor, zezenetara bidean, zezen plazara bidean, txarangaren atzetik saltoka igotzea, eta zer esanik ez handik istea. Bai, asko errepikatzen den plana izan hori da, zezenetara igo, han inguruko tabernetan zerbait hartu, eta bukatzeko zain egotea, gero txarangekin kalejiran jeisteko, eta oso Tolosarra da hori ere. Eta horren ondoren entorriko da, suzko zezena eta aurrera elkartearen danborra da, ostegun gizon honetan arratsaldean izaten diren ekintza nagusiak izaten dira hori, eta hortik aurrera parranda nahi duzuen bezala edo alduzuen bezala. Parranda txoko eta zirrikitu guztietan, Txosnagunean kontzertua izango da, eta kalean berriz, egitaragoan sartuta ez dagoen arren, txaranga zaparra da, izan ere Tolosako elkarte guztiek gaurko egunez, elkarteko afaria egin dute, eta afariarekin batera, beren txaranga sortzen dute, eta kalea betetzen dute musikaz, eta benetan momentu hunkigarri izaten da ostegun gizen gaudekoa. Hortxe, irudietan ikusten dugu, Plaza Zahar guztia saltoka, txaranga abiatu dela, eta hortxe, jende artean, toarriak elkarri helduta badoaz Plaza Zaharrontatik, Alde Zaharreko beste kaleetara, pozarren jendea, Tolosarra pozik ikusten ditugu, eguraldian lagun dutela festari hasiera eman diote, eta eguerdi luze bat, arratsale luze bat, eta gau luze bat aurretik daukate. Gaur gainera urte osoan dauzkagun arazo eta kezka guztiez aztutzen gara,
eta ikusi egiten da, usaitu egiten da, eta senditu egiten da zoriotasuna Tolosan jenderen artean. Jende guztia irripartsu, eta kezkak alde batera utzita 6 egunez munduaz azteko, edo gutxi gora bera azteko. Halaxe da, ondo pasatzeko egunak dira, festaz gozatzeko egunak, aipatu dugu adintarte guztietarako daudela ekintzak, adintarte guztietarako jendeak parte hartzen duela festa honetan, eta urte guztian zehar itxaroten egoten garen egun horietako bat direla. 6 egun horiek aipatu ditugu, gaurko agenda errepasatu gutxi gora bera, baina bihar ere jarraituko du. Hemen egitara bat. Bihar ostiralmea aipatu duzugu, aje eguna izaten dela, baina horrek festazaleari ez dio kalterik egiten, eta goizean ozenki txistulari taldeak pixkanaka herria esnatzen du, eta Lauterdietan, Zezen plazan, egunero bezala, Zezen festa. Biharko baina berezi izaten da poniak eta Zezen txikiagoak ateratzen direlako. Iluntze aldera, ostiralmeko danborra da izaten da, 8:30 hasita, eta ondoren, 10:00 txoznagunan kontzertuak izango dira, eta ostiralmeko beste ekintza garrantzitsuetako bat, Arpegi elkarteak Leiberra aretoan egiten duen ekitaldi jendetsu hori. Hori da, jaialdia, urteroko Arpegiren jaialdia, eta gauean berriz, egitaraua ez da oso betea, baina ezinbesteko elementu bat dugu, eta kasu honetan Jainekin Txaranga Tolosarrak kaleak giretuko ditu, bigarren egunen ere parranda egin nahi duenarentzat. Zaldun eta bestera eguna larun bata izaten da hortxe parentesin moduko bat edo, baina hor ere ez da ekintzari falta noski. Goizan, Tolosako erraldi eta buru handiak duzkanirak lagunduta aterako dira, eta baita musika eskolako ikasleen banda ere kale jiran. Hori da, eta bi talde horiekin batera, Tolosako udaberri dantza taldeak antolatuta, Dalteri txikien kale jira abiatuko da urtero bezala Euskal Inaudirietako pertsoneak kalez kale dantzan jartzeko. Arratsaldean danborraren tarte izango da, 5etan aurrak izango dira izorratzek antolatuta, eta 7etatik aurrera eta lehen esan da bezala eguraldia lagun izango dutela, helduen txanda izango da. Eta Txoznagunen ere izango da kontzerturik larun batean, Zalun eta bezpera horretan, Zertako, Nekez eta Batxuri taldeen eskutik eta Txaranga ere ibiliko da kalezkale eguneroko moduan, Halaxe da bai, eta ondoren Zaldun eta eguna etorriko da, igandez, lehen aipatutako Diana berezi hori, Tolosarrek bereziki bizi duten momentu hori, inauteria hasten den momentua, berriz hasten den momentua esan beharko dugu, ez da horrein ezin inauteria. Edo 3 aldiz hasten da, atzo gauen ere hasi zuten eta batzuek, inauteria hasi egunero hasiko genuke, eta gaur hasi da aipatu bezala, plaza hustutzen ari da, konfetiak lurra apaintzen dute, eta ordu gutxiago falta dira mozorren egunetara iristeko. Eta ero Zaldun eta egunean urteroko, karrozak alde batetik, mozorroa bestetik, bisitari asko ere izaten da Tolosan egun hauetan, eta karroza da konpartxin irtera hori 11etatik aurrera izango da. Hori da, badakizue gainera, iaz lehenengo aldiz, aldaketa txiki bat izan zela karrozen antolakuntzan, eta iaztik aurrera, karroza bakoitzak leku jakin bat izango du ibilbidean, eta horrela, geldirik egongo dira, herritarrek pasatzeko arazorik izan ez zen, eta elkar bizitza hori hobea izan da, den kaoseare antolatu egin behar izaten da eta. Halaxe da bai, eta kaos horren barruan da festagiro horren barruan, igande arratsaldez ere, Zezen plazan, Txarangak alaituta izango da, Zezenen ikuskizuna. Hori da, gainera, igande astelen eta astearteetan, Zezen plazako kale jira gutxi ez, eta Berdura plazan, Kristalen plazan, dantzaldi izaten da, hori ere ohitura tradizionala da, 3 txaranga ofizialek girotzen dute dantzaldi hori, eta momentu kutxunez aritu gara lehen, eta seguru Tolosar askok badutela hor beren memorian, Berdura plazako dantzaldiko uneren bat gordeta. Errepasoa azkarra egin da, astelehen eta eguna Iseldi taldeen egun handia izaten da, hor herriko gaztetxoak ikusiko ditugu kalean, dantzan, humorez beteta, esan dezakegu agian egun horretan aurrak izaten dira protagonista. Hori da, aurren egun izaten da bai astelenita, eta Iseldi taldeetan bakarrik 1400 aur baino gehiago irtengo dira begiraleen lan izugarri horri esker, eta aipatu egingo ditugu taldeak, 6 Iseldi talde okerrezpa gaude, batetik Kazkabarra, Atxedena, San Bernardo, Kirikino, Txiribitu, eta bat ematatzuko zegoen Txentxek ere bai. Hoi esira 6ak eskolagitzak esan dituen, ez dakit da buruztenak asmatuko gentuzken eta bukatzeko asteartita, ez? Hor azkeneko egune izaten da, baina ez azken izateagatik eskaxagoa. Ez, hor sentimentu nahastuak izaten dira egia esan, pena pixka bat, baina azken eguna topera gozatzeko gogoa ere bai, eta asteartita herrikoen eguna da, garai batean ezkonduen eguna ere deitzen zitzaion,
eta gozatzeko duguna azken kartutxoak lehertzekoa, eta urrengo urterako atzera kontuari ekiteko duguna ere bai esan egingo dugu. Halaxe da, guk errepaso azkarra egin dugu agendaren errepaso azkarra, eta momentu hortan Plaza Zarra ustu zaigu, baina hortxe ikusten dugu ez, zerkausia, jendez beteta dagoela, onostegun gizen, txaranga, orain alde zaharretan dago festa, plaza ustu da, baina festa hasi da. Hori da, plaza bat ustu eta beste bat bete ala izaten da inauterietan, eta harrituta gaude, egia esan, orain ikusten ari garen irudiarekin zerkausia lepo beteta dago. Hauxe izan da, ostegun gizeneko txupinazoak eman duena, irudi ikusgarrek ikusi ditugu, unkigarriak ere bai, barru-barrutik bizi izan dugu, zuen transmititzen ere saiatu gara, lortuko genuelakoan, hemen txutziko dugu emankizuna. Hori da, inauteriek izan ere jarraituko dute irudi unkigarriak ematen, eta lanean jarraitu behar dugunez, badakizue bai gaurko txupinazoa, eta bai datozen 5 egunetako irudiak ikusgai izango dituzuela, 28 kanalaren eta Tolosaldeko atariaren euskarrietan. Beraz, zuen zaien izango gara, eta primeran pasa inauteriak. Halaxe da, hauxe izan da urtengo ostegun guztieneko txupinazoak eman duena, eskerrik asko zuen arretagatik, eta gora inauteriak. Gora!